Taupa Sara, taupa Maili, zer modu zaudete? Ondo, kosinatzeko prest? Bai. Gogotxu? Ondo. Bueno, zu eseate, beita websaileko bi protagonista, ezta? Kontatu zein zeaten bertan, zeinen papela hartzen dezuen. Ba, ni naiz Izaro eta erasotuan papela. Ados, eta zure kasuan, Ni nire papela da Ikina, eta da Izaron lagonik onena, ba, probat, iztoizan zehar gixan bila edo diana. Ados. Orduan, gezurra asko topatu, egin bila basaudete, ezta? Bueno, ados. Eta zer gertatzen da website hontan? Zer gertatuko da? Ba, lagun talde bat da websaitean protagonista, eta da lagun kuadrilla bat. Eta bertako kide bat erasotua izaten da, eta orduan bere lagunik onenak egoeria ulertu nahi izan, Zure kasua zu izango zea ni izango naizela, egizan bilako bide bat abiatuko hau. Oso ondo. Bueno, websaia da, telesaia da, telebistakoa eta websaia, sare sozialetan edo interneten topatu dezakeguna, Hori ezta? da, digitalian. Nola sortu da baita websaia hau? Ba, gu ere antzerki talde bat gara, gara bainatiko 8 gazte, 2018an juntau ginena, antzerki talde moguan, berez gure asmoa antzerki sakitia zan. Ingeben antzeslantxo bat, eta gero bigarren antzeslana izan zan beita. Eta nun dago ikusgai? Ikusgai dau gazteako YouTubeen, eta dia 15 minutuko 8 kapitulo. 8 kapitulo, 8ak daude ja martxan, eh? Bai, hori da, urten dira bizatitan, lehenengoak ikainako 25 eta bigarrenak usteak bi, baina hori, ja danak dauz ikusgai, así que ikustera hor lagunak. Bertan, ze topatuko dugu bertan? A ber, jendien gogoa sartzeko ikusteko, zer topatuko dugu bertan? Lehen esan dezue pixkat, baina garatu mesedez. Bai, gai printzipala sexu erasoa arren landu gure izan du gaztean egunerokotasuneko gai desberdinak, azkenean garrantzitsua pentsa isakulako baita realidade hori gazte desberdinari islaketia ez, eta problematika desberdinak salaketia. Eta hori, gu gaztiak izan da, ikusi geben aukera ona izango zala, gu benetako errealidade bat islatu algebelako, ez?